dezuten azterketa eta dan horrek, badioko du etorkizunean daukagun erronka horri aurre egiteko. Beraz, hemen gauden uda korporazio kideak irrikitan gaude zuen emaitza horiek entzuteko. Eta eskerrik asko, danoi, parte hartzeagatik ekimen honetan, eta ikusi dezagun zein dan horren emaitza. Txema? Gaur oso ekitaldi berezidan, behintzat nire ikuspuntutik zeren aurreko 2 ikasturteetan egindako lana, gaur nolabait bukatuko dugu. 2 ikasturten zehar energia berriztagarria eta eskutetzailean lantzen egon zehazte, eta gaur ikusiko dugu ez egin dezuten iaz, diagnostiko egin zenuten. Hemen bertan aurkeztutakoa, hemen galderak, hemen iradokizunak, eta aukera izan genuen entzuteko, eta gero udalak eta udal teknikariek erantzuna emateko aukera izan zuten. Aurten, esku hartze plana martxan jarri da, eta hau da, gaur, hain zuzen ere, ikusiko duguna. Kaixo, gu Santa Tomas Lizeoko ikaslea gara. Kaixo, gu Eskibel ikastetxea gara. Kaixo, gu Larramendikoak gara. Kaixo, gu Santa Teresakoak gara eta biomasari buruz hitz egingo dugu. Kaixo, gu Karmelako ikasleak gara. Kaixo, gu Antigua Luberriko ikastetxe gatoz. Gu Santo Tomas ikastetxea gara. Gu Santa Teresa ikastetxea gara. Karmelo ikastetxea nano eta jete auzoa landu dugu. Ikasi duguna aurkeztuko dizuegu. Gure Horma Irudian, Donostiako zenbait gunetan, zehazki Intxaurrondo eta Zuaiztin, aurki ditzakegun biomasa plaka eta galderei buruzko informazioa jaso dugu. Energia berriztagarriei buruzko informazioa ezagutu ondoren. Kaixo, gu Glanziatatik gatoz, eta gure zonaldeko puntu kritikoak aztertu ditugu. Kaixo, gu DBH lehenengo mailako ikasleak gara eta altzatik gatoz gure proiektua azaltzeko. Kaixo, gu Labizeta ikastetxeko ikasleak gara eta Intxaurrondoko puntu beltzak aztertu ditugu. Guk Mendiola ikastetxea gara eta puntu kritikoak eman dugu. Egunon, Bideberriko ikasleak bakatu. Kaixo, gu Herriametxatik gatoz eta Bidebietako eta altzako puntu kritikoak aztertuko ditugu. Lasai eskola gara, San Luis. Kaixo, gu Labaizeta ikastetxekoa gara eta egiako 6 puntu kritiko aztertu ditugu. Kaixo, gu Lasai Loiola gara eta hona hemen gure puntu kritikoak. Lehenengo puntu kritikoa Isasa parkean dago. Non dago Isasa parkea? Bidebieta auzoaren erdian dago. Egunon, dakizuen bezala Donostiako auzo ezberdinetan puntu kritiko edo puntu beltzen inguruko galdetegi bat pasa dugu ikastetxe gehienok. Gure kasuan, Jesuitak Donostia ikastetxea Gros auzoan dagoenez, bertako puntu kritikoen inguruan. Gu Zubirimanteo eta La Asunción gara, eta talde osoa bezala egin dugu lan, eta aurkeztuko dizuegu. Kaixo, gu Maria Reinakoak gara eta 2 puntu kritikoak aztertu ditugu. Arbos pasalekua, Mateo Otxotegi futbol zelaiaren ondoan dago eta puntu kritikoa bat da zeren argi gutxi dago eta jende gutxi biltzen da hortikan. Eta konpontzeko pentsatu gu argi gehiago jartzea eta espaloia konpontzea. Kaixo, gu Aitor ikastolako ikaslea gara eta 3 puntu kritiko aztertu ditugu. Kaixo, gu Presentación de Maria ikastola gara, analizatu ditu 2 puntu kritiko. Galdetegi horrekin jarraitu, puntu kritikoak inguruan ere galdetu diegu. Lehenengo galdera zer dira puntu kritikoak edo beltzak dira. Kaixo, gu San Patrizioko ikasleak gara eta auzoaren arkitartia galdetea aztertuko dizuegu. Ikaste urte honetan ere, marrazki eta argazkien lehiaketa egin dugu. Ordu noin da, sariak banatzeko momentu horretrako, deitu nahi diet bai alkate jaunari, bai Zinegotzi Jontxori, mesedez etortzeko, zen banatuko ditugu 2 sariak, bai? Berriro eskerrak eman nahi dizkizuet ikastetxe guztiei eta ikastetxeetako irakasle eta ikaslei egindako lanagatik, ekarpena egin diguzue udadetxe bezala, ekarpena handia.
eta bigarren partean bereziki puntu beltzak identifikatzen egin dezuten dan hori jaso eta kontutan hartuko dugu, guk geuk daukagun mapa hori osatzeko orduan egiten ditugun azterketa departamentu artekoetan.